begiratu atzea, hortzi mugak zuta, gure begien zeruta. Disko hau badala Ñabarduren disko bat. 2 urte eta erdi joguz konposatzen eta detaile guztizek, prozesu guztizen saiatu gara asko zaintzen. Eta kantuek bera, kantu bakoitza be, saiatu gara mimetan eta zaintzen eta ez dakit, nik uste Ñabardura asko dauzela diskoen bertan, ez? Bai letra aldetik, bai tonalidade aldetik, bai timbre aldetik, instrumentu ezberdinik asko jokatzen dugu kantu bakoitzen barruen, nik uste disko orokorrien, ez dakit, olatu bat moduen ulertzen hondik, ez? Osa, badekoz momentu gorenak eta momentu bat jo epe, ez? Eta kantu bakoitzen, entzuten bazu ebe, badauela dinamika hori, ez? Badago kantu gora iken deu, bera iken deu, eta tartien pasetan da puntu guztizetatik, ez? Eta uinen modukoak dira egitzea.